Rebeka naiz, Elgetakoa naiz eta 40 urte ditut. Profesioz irakaslea, baina 2003-tik politikagintzan murgilduta, politikagintza herrigintza bilakatu nahian. Zinegotzia 2011 arte eta batzarkidea 2005-tik. Eta bueno, animatu naiz Euskal Herria Bilduko zerrendetan joateko, gure herriak momentu oso importantea bizi duelako eta guztion artean ea elkarlanean eta auzolanean benetan aldaketa ekartzen dugun Euskal Herritarrak eta Euskal Herriak merezi duelako.